Hobeago bizitzeko, Hamaika bere irtenbideak ezagutzera gonbidatzen zaitu. Altzari, dekorazio eta berritze lanetan. Hamaika, Ama Guadalupekoa traineraren alde. Kaixo, gaur ziagoga saioko laugarren programa dugu eta gurekin Agoitz Irasoki lesakarra ekarri dugu gurekin elkarrizketa txiki bat egiteko. Kaixo, Agoitz. Epe. Lehenengo gauza, asteburuko errepaso egingo dugu. Lehenengo larumateko estropada nola juntzen galdetu zut, eta zu barrun izan da nola bizi zenun. Bueno, egetxoko estropa betire, bakizu haize pixko batekin eta hola hasten dela eta baina, emaitzaldetik iruditzen zait zazpigarren hori nahiko emaitza patxala dela, baina ikursita gaur egun aurten liga nola joaki den, iruditzen zait lehenbizko zortzi trainerak goien ibiltzeko trainera direla eta orduan tarteka suertatuko zaigu klasifikazioen goian ibiltzia eta bertze batzutan iruditzen zait emaitza horiek ere hor daudela eta hartu beharreko direla. Berdintasun handia dagoela. Gero, zazpigarren ondoren igandien tokatu zitzaizuen bigarren tanda hortan jokatzea, nola bizi zuten Pedreñako estropada hori? Ez, Pedreñan ez izan Zumaiakoa. Zumaiako barkatu. Bai, Zumaian, berdintxu igual. Estropadan irakurketa bat egiten hasita berdintxu. Nik uste, tiranekin borrokan, tiran bakigu tripulazio handi bat dela, tanda guzian beraiekin borrokan, eta azken ez da, 5 segundongatik ez izan zen gelditu ginen atzera, eta tarti hortan sartu zaizkidun azkenekuan Urdaibai eta Orio eta San Juan usteot, azkenia. Tarte txikitan. Tarte txikitan, eta hori da. Aurtengo tonika nik uste hori dela, aurten 8 botiak badabiltza, asteburu honetan astilera ibili da, eta guainkoan autokatu zaigu. Bihar, asteazken izan da, Euskadiko txapelketa duzute, gaur entrenamendu txikien ondoren nola hartu duzute biharko estropada hori? Ilusio handiakin, ez dakit. Gu beti izan duen filosofia izan du da, ahalik eta gerrarik egina ematxerai bat izan da. Bakigu ze talde dauden goi hortan, nola ibiltzen diren, ze tripulazio diren, beldur garraiak erratiko moduan, eta gure betiko laneko modua, laneko martxa hori izan du da. Ateri, estropa batein, eta ahalik eta lanik gehien eman. Saiatu mantentzen aurrian ahalik eta denbora gehiena, eta gero ikusiko da. Alde nahi, naz. Euskadiko txapelketa hortan lehenengo hiruak Espainiako txapelketara juteko klasifikatzen dire, baina klubean Mikelek eta enen artean erabaki Espainiako txapelketara hortara ez jutia eta hemen entrenatzen gelditzea horrengo estropadak prestatzeko. Zer iruditzen zaizu? Bai, alde batetik ongi. Iruditzen zait, beti estropa jokatzea da gure helburua, baina iruditzen zait zera erabaki zuzena dela igual, jakinta Galizien dela, denak lanian nahi gaela, egun bat lehena bate bortuzula, aparte, ez dakit, iruditzen zait, guretzako izango dela eraginkorragoa hemen gelditu da eta estropada eder batzuk egin, entrenamendu eder batzuk egin, eta iruditzen zait guretzako hobeki etorriko zaigun erabakile dela hori. Bai, pixka bat deskantzatzeko baita aprobetxatuko zute, nahiz eta entrenatu pixka bat deskantzatzeko eta horrengo asteburuan hemen duzute etxeko estropa, horrekin baita gogokin, suposatzu gogoakin aurrengo jesutela eta non zute prestatu estropa hori eta batez ere asteburu hori. Estropa berezi izaten da, berezia eta aldi berien gogorra, nahi izaten dugu beti orgoian ibili eta, betikoa. Saiatu behar dugu zerarik handirik gabe, presio handirik gabe gure lan egiten, ekipo politu bat gara, iduzen zait, beste ekipo politu amitze badire, San Pedro, Tiran, lehen aipatitu dut, Urdaibai, Kaikuz erranik ez, bai 8 bote, eta saiatu lan txukun bat egiten, eta lan gure buruekin gustura gelditzen baldin bada, iruditzen zait, guk egintako lanakin gustura gelditzen baldin gara, iruditzen zait, nahiko goien ibiltzeko aukerak izaten alditugula.
Bai, ikusi duzute, estropado bat egin ondoren ja bi handere irasitu zuela, eta horrelako esteburu edo estropa bat ateratzen bada, goian iriko zuela, ez? Bai, litekena da, eta baita litekena da, talde batzuk sartzia, erantzaiut nik azeten laugarren urti dut hau, eta iruditzen zait, orain, gaur egun, aurten ainako berdintasun hori ez dut ikusi baina arte, eta iruditzen zait, banderatan ere hori isladatu gelditzen dela. Batu bandera Tiranek, Urdaibaiek, Oriok, Kaikuk. Bina bandera. Eta bida. Aurten, ikusia, Bartzelona ondo izan dutela, gero urrengo asteburuan ez hain ondo, eta nahiz eta asteburu honetan ez hain ondo egin edo ez goian ibili, ikusten ari da gutxi otik gehiagora juten ari zera dela. Igual aurrek urtean ikusi zen, o kanpotik ikusi zena, gehiagotik gutxira juntzinetela, aurten beste modu gotian planteatu zute nola ari zerate. Gero bukaera irailera hobeto iristeko? Ez da git. Ez da ino, nik uste prestakuntza berdintzua dela. Bueno, ez nuke jakingo seguro erraten hori gola den, ez den, aurtengo ikusirik ematen du, bueno, moainatik aurrera hasi ginela intensogo, estropatan sartzen, ritmoak hartzen, gu bezalaxe, nik uste gure inguruko taldiak ere berdintzu da biltzala. Ekainean eta irailean ekipo guztiak ez daude berdin, gure ez. Orduan, eta azkenean lehia bada. Gu iruditzen zait gure hobeko iritsiko garela, gure ondokuak ere denak hobeko iritsiko dira. Planteamendu hori zaten da beti. Orain, estropa eta zitzen dugu, gozen zu lesakara izan da eta pixkat barneko izan da Nafarroa eta nola hasi zinen, bakit lehen hiltzen zinela txirrindan eta bizikletan ibiltzen, nola hasi zinen arraunean, nola hasi zinen probatzen eta zer deitu zituen honera etortzea? Kasualidad zen zen, kiroleike beti gustatzen zait, eta kasualidad handi bat, hemengo arraunlari mitiko bat, Txalo Karrionen lehen guzina baten bitartez izan nun, eta arek erantziten nola hemen bihartzen zera, behen ibiltzeko jendia bihartzela, jende gutxi zagola, eta ja kiroleike gustatzen zitenez, ja probatu nahi nuen. Eta, bueno, etor ginen, egun pasatu genuen, bire bai, eta hemen txegade 2007 ezkeroztik. Hortik aurrera elitu hasieran, orain badu beste Nafar batzuk etortze direla, betraineron badugu beste bat, marizku. Hasieran, igual gogorri, handikan etorri eta gainera gaunera kotxean eta hasieran ikastia baita saia, nola juntzera evoluzionatzen da? Ez da, ni honat, itxiontaren ez behin etorri disgustua do perezakin edo nandi guztua etortzen naiz, eta lehenbizko gunetik nik uste aldatzen da, helburuak aldatzen dire, hasieran duzu arraunik ikasi nahi duzu, gero ben sartu nahi duzu, gero ben estropa egin nahi duzu, gero igual ako aukera hori etortzen zaizu, urtien desberdina da, baina hoxe, poliki eta ez dakit ez zait behin ere gogorrain honat etortzen. Horrein, gero, hasieran zenituen objektibo horiek, eta horrein nik uste zaitu lehenengo taldean horre estropaia guztia jokatzen, eta inorrek ez zaitu aterako hortik, zure postutik, Hori ez da. Bueno, ez hemen, kanbioak egun batetik bertzera izaten dire. Eta uste duenak hor fijo da hola, arek gordin dauki. Denen artien komentatzen da, errestasuna handia hartu duzula, eta ergometron batez era ondo hiltzen zera. Ez, arraunerako eta nire duzen zait, nik kriston inbidia ematen dit ikustia zuek bezalako, eta ez zu mentzaudelako mutiko gaztiek eta zer nahi emantare bote guziakin eskif bat hartu, dosin bat, ozortzikoa, batela, banko mobila. Ikusi horretik, estribortik, proban, popan, horrek, zueri gaztiari ez zaizu iruditzen, min hori ikaragarria da. Ni beti tornitzen eta izan du noiz, arraulari limitatu beti leku batian, banda batian, estriborrien, berando hasi nintzen, beti trenerilan, nahiko arraulari limitatu aldi hortatik. Eta gaztiek eta ikusten juztelekola nik kriston inbidio osatzen dut. Bixianak hartuko zu alde batian eta bestian. Guk inbarreko aldi hortatik ikusten jugola. Bueno, bakit beste baita ematen dira lautxa pixkatonera etortzea, niri hasieran ematen zian bezala elkarrizketa egitera eta, baina eskertze izugu, gurekin egon izana eta
eta ja paso bezu trago hau, eta horrengoan beste ditokatu zaila. Vale. Bida horren hartia. Mi esker. Gu besterik gabe bukatuko dugu gaurko saiorekin, eta aurreko asteko entrenamendu bat utziko zaitu gimnasioan egin zutena, egin genuna, eta beste bat arte. Ikusiko gara elkar.